Iraiaren 28an hasiko da Beasaingo udazken kulturala eta urtero moduan ekintzaz beterik dator. Adin guztiak izan dituzte kontuan beste behin egitaraua osatzerakoan eta ondorioz emaitza anitza izan du. Zerbait nabarmentzearren, Igartza musika zikloko kontzertua, kale animazioak, bertako produktuen azoka, Beasaingo paperak ale berriaren aurkezpena, erraldoi eta buruhandiak, mendizale veteranoen ibilaldiak, Loinatz abesbatza eta Kalakanen elkarlanetik sortutako kontzertua, Jaspana jaialdiaren 10. ekitaldia edo Igartza musika bekaren emanaldiak aipatu genitzazke. Jakin badakigu azken finean udazken kulturaleko helburua edo udazken kulturala dauken helburu nagusia dela hitzarmenetan jasotako elkarte desberdinen lana nolabait erakusgai jartzea edo herrian azaltzea, bai. Hori dela eta Beasaindarrok hain gustuko ditugun ikuskizunak bermatuta ditugu modu honetan, bermatuta gelditzen dira. Hala nola Hortzakak urtero eskaintzen digun jaialdia, txistularien alardea, udazkeneko bertso saioa baita, dantzakiren ikuskizuna, Jaspana festivala, aurten 10. edizioa tokatzen dela gaina, boluntarien eguna, Asmuren ekitaldia, Aire Zabaleko pintura lehiaketa, Lemniska eta Zientzia sareak antolatzen dituen hitzaldiak, kantu jiran irterak ere bai, Loinatz abesbatzak ematen dituen udazkeneko kontzertua baita, hor ere tartekatzen da musikari dagokionez baita Tolosako nazioarteko abesbatza lehiaketa dela eta. Azken aldi honetan egin izan ditugun bisita gidatu antzestuak, aurten ere egingo ditugula, antzerki ere, hainbat gauza egitarauan ikusezak zuen bezala. Hasiera emango diogu, udazken kulturalari hasiera emango diogu, ez dakik goratzen daten, baino gure helburua bazan udazkenekin batera hastea, edo behintzat udazkena hasten den momentuan. Eta aurten erabaki genuen hasiera ematea irailak 28an, egun hortan nolabait Igartza musika barruan dagoen kokatuta dagoen kontzertu bat dugulako, Miel Otxina zuzen ere, Igartza jauregian. Eta gero, hor ikusezak zuen bezala, irailak 28tik azaroak 18aino, nolabait luzatzen da edo zabaltzen da egitara osoa.